hemen xorroxinen eguraldia solasgai izaten dugu haunitzetan, baino hortaik ere, haitzen gara egiarteko haunitze jakin gabe, hoi ere hala da. Zer den eguraldia, aski solasbide simple izaten alda, edo fenomeno ezin komplikatuagoa, zerbait arron egunerokoa, edo klimazari garenean batez ere, abstraktua eta kontuz arriskutsua ere bai. Orain Euskalmetek eguraldiari eta klimari buruzko podcast bat estreinatu du, Troposfera izenekoa. Eta bertan, aurkezle lanetan, aritzen da Onintze Salazar, eta bera, bildu zaigu telefonoaren bertze aldera. Onintze, egunon? Egunon, bai. Onintze, ailegatu da, dagoeneko uda, ez? Iraunen digu, aste pare bat edola, nola ikusten duzu? Uste dut, justo Troposferan, hoixen bera, ez? Lantzen duzuela lehendabiziko atalean? Bai, eta badakizu zergatik. Iaia urtero, urtero esango nuke, eta askotan urtaroa aldatzen den bakoitzean, galdera bera egiten digute, ez? Bereziki udara begira, baina orokorrean bebai zer nolako negua izango dugun, zer nolako uda berria, udazkena, eta bereziki zer nolako uda izango dugun. Eta zer gertatzen da, baldez aurretik jakitea, urrengo 3 hilabetetan egingo duen eguraldia, ez da zaila dela, baizik eta, gaur egun dauden iragarpenak ez direla nahikoa fidagarriak. Eta hori zera zuzen ere, Troposferan, gure podcast berrian, landu nahi izan dugun lehenengo gaia, ez? Udarari begira jarrita, zer jakin daiteke zer nolako eguraldia etorriko dan, zer motatako iragarpenak dira horiek, zerraitik ez dira nahikoa fidagarriak, eta nolabait horren inguruan hitz egiten da lehenengo atal horretan. Ezagutzen dugunean atmosferak nola funtzionatzen duen, zer nolako elkarrekintzak dauden atmosfera eta ozeanoen artean, eta kontuan hartu behar dugu atmosfera sistema kaotiko bat dela, eta horrexegatik bakarrik ezinezkoa da esatea, iraiaren 15ean ez dakizei puntutan zer egingo duen, ez? Logikoena da, garai bakoitzean garaiko eguraldia egitea. Hori egia da, orain kontuan hartu behar dugu klima aldaketaren testuinguru honetan, badakigula temperaturak gora egiten duela, eta adibidez, uda baten aurrean, probableagoa dela uda beroagoa izatea kontrakoa baino, ez? Alde horretatik bai, hartu dezakegula klima aldaketaren testuinguruan egiten diren iragarpenak aurre ikusi izateko probabilitate handiagoarekin beroa izango dela hau da. Baina horrek ez du esan nahi, jakin dezakegunik nolabait esateko fidagarritasun nahikoarekin aurtengo uda adibidez beroagoa izango denala ez. Karo, horren aski adierazgarria hain zuzen ere aurtengoa ez, eren haunitzek erranen dute, hemen temperatura leun xamarrak ditugu, ezagitu urterokoa izaten aldena, batzuk klima aldaketa eta zea raio hemen beti laino azpian, ez, segitzen dugu, berdin, baino, honintze okerrezpanaiz, pixket guretik eta Iberiar penintsulatik ere bai aterata, munduan orokorrean errekorreko temperaturak bertze behin. Bai, nolabait esateko hilabete behintzat mundu mailan oraindik ere beroagoa izaten ari dira hilabete guztiak, ez? Zer gertatzen da, gero lekuan Euskal Herria txikia da, eta Europako zenbait lekutan ere ikusi da, ezberdin jokatu duela, ez? Baina garrantzitsuena da ikustea orokorrean zer gertatzen ari den planetan. Ze horrek gero isla dauka toki guztietan, ez? Eta gurean ikusi da, baiatza eta ekaina ez direla beroak izan, baina horrek ez du esan nahi aldaketa klimatikoa gertatzen ezanik. Baizik eta aldaketa klimatikorekin guk dakiguna da, gero eta beroagoa izaten ari dela bataz beste, eta nolabait esateko joera hori dagoela. Claro. Beraz, litekeena da, edo probableagoa da, adibidez, udak beroagoak izatea, hotzagoak izatea baino. Probableagoa da, horrek ez du esan nahi, hemendik aurrera, urtero, udak beroak izango direnik. Claro. Bate honon bat izango da edo normala, edo hotzagoa, baina askoz ere errezagoa da beroagoak izatea, ze hori da, ikusi du, ez bakarrik aurrerantzean, etorkizunean ikusten dan joera, baizik eta dagoeneko, azkenen urteetan izaten ari garen joera. Beraz, azkenen urteetan jada, hau hori da gertatzen ari dana, berotzen ari dala hemen ere gure klima, eta berotzen jarraituko dela.
Baino, zer den komunikatiboki, joerak ez, estatistikak, probabilitateak ez dire izaten hain konbentzigarriak batzutan. Bai, badakit, eta galdetzen badugu, noiz hasiko dauda, eta norbaitek esaten badizu data bat, hori harrapatzen dozu, baina, bueno, jakin da nola funtzionatzen duen atmosferak, badakigu hori ezin dela horrela esan. Honintze, por cierto, ari garena pixket mapa gorri hauetaz nola baitere, temperatura altuenaz, egontzen alako bolai bat, bueno, pentsatzen dut urtero errepikatuko dela, orain azken urtetan, baina olako fake news sorta bat, edo bulo sorta bat, zeinak erraten zuen, zuek, eguraldia ematerakoan, mapa, temperaturaren mapak, inoiz baino gorriagoak ateratzen dituzuela, pixket alarma egoera bat sortzeko edo, eta kuriositate ematen ditea zuk, nola erreakzionatzen duzen alakoak ikustean sareetan. Bueno, olakoetan bakizu baita ere klimaldaketaren negazionistak eta existitzen direla, eta beraz, parte horretatik beti izango ditugu kritikak, eta beti egongo da, nondik harrapatu ez, baina noski horrek ez dauka zirikusirik erabiltzen diren koloreak aspaldi hartzen da kolore paleta bat, eta temperatura bakoitzari tarte bat dagokio. Gero egia da, zenbat eta beroagoa izan, gero nolabait azkenean behar dozu paletaren tarte horiek egokitu, ez? Claro. Pentsa, hemen oso gutxitan gainditzen ditugula 42 graduak, baina gero eta gehiagotan azten baldin magara gainditzen, claro, kolorerik gabe gelditzen zara. Eta orduan hor egokitu egin behar dira, baina ez da propio erabiltzen dan modu bat. Nik uste dut nahiko argi dagoela, berotzen ari dela, nik uste dut gizarteak nahiko argi duela, eta batez ere behintzat Nafarroa erdi eta hegoaldean are gehiago nabaritzen da, baita Araba erdi eta hegoaldean hor nolabait klima mediterraneoagoa da, beraz, beroagoa eta lehorragoa argi eta garbi, egia da, Ipar Isurialdean, itsasoak nolabait oraindik eragina duen lurraldean, oraindik ere itsasoaren eraginera nabaritzen da, eta nolabait klima aldaketa mantsoago ematen ari da, bertan, bai, baina barnealdean, hegoaldean, nabariagoa da. Orduan ikusten dut gizarteak badakiela, berotzen ari dela, eta badakigula bai, zer nolako ondorioak dakartzan beroak. Guk zerbaitik ematen dugu abizuak beroagatik, arriskua daukalako beroak. Akaso gazte garen ontzat edo, larregi ez, baina pentsatu behar dugu adintzikikoengan, pentsatu behar dugu adineko pertsonengan, gaixorik dauden pertsonengan. Guzti horiek oso zaurgarriak dira, beroak kalte egiten dien. Eta ez horiek egun bateko beroak. Hor arriskua dago nolabait egunean zehar, da ezik eguzki pean baldin bazaude, nolabait bero kolpeak eman dizulako, Eta hor, akaso arrisku gehiago kirola egiten dutenek, eta ordu horietan kalean baldin badaude esfortzu fizikoa egiten edo lanean edo. Baina bero boladak ditugunean, hau da, bai egunez eta bai gauez bero egiten duenean, eta gure etxeak ezin freskatu gabiltzanean, azkenean luze irauten baldin badu bero horrek, kalte handiak izaten ditu ume txikiengan eta baita adinekoengan eta gaixo daudenengan. Batiez ere bihotzeko gaixotasunak edo arnaz aparatuko gaixotasuna dutenentzat. Eta hori gero estadistiketan ere ikusten da, zenbat jende hiltzen dan beroaren eraginez. Eta gauetan, ez? Onintze izaten da momentu akaso txarrenetako bat, ez? Aipatzen zuen eguneko bero kolpena, baina batzutan, ez? Gauetan uarte efektuarengatik, bero uarte efektuarengatik horri izaten da momentu nahiko kritikoa, ez? Bai, guk begiratzen duguna, bere bolada datorrenean, begiratzen diogu bai egunean harrapatzen den temperaturarik altuena eta gero gauekoa ere bai. Zergatik gauez freskatzen baldin badu eta etxeak freskatu egiten baldin badira, nolabait gorputzak lortzen du erregulatzea gero egunean datorren bero hori, ez? Lortzen du nolabait deskantsu bat gauez, gero aurre egin alizateko eguneko beroari, baina gauez bero egiten baldin badu bai, eta termometroak ez badira jaisten 25 gradutik edo, gorputzak ez du deskantzatzen. Eta urrengo egunean berriz ere 30 gradutik gora, eta gero gauez ez du freskatzen, eta orduan azkenean gorputzak asko sufritzen du. Horregaitik beti bero boladatan begiratu behar zaio baita ere gauez egiten duen temperaturari. Bueno, holako gai ez, eta bertzelako ez, arituko dire troposferan. Por cierto, troposfera onintze, noizbaitere haitu dut, planeta sagar bat izango balitz, troposfera bere azala bezalako zerbait izango zela, alako zera mintze nahiko
da, ez? Meharra, ez? Baino, aldi berean pentsatzen dut elementu, garrantzitsua, zergatik hartu duzu izen hori zuen podcastarentzat? Begira, guk lantzen ditugun edo aztertzen ditugun edo iragartzen ditugun fenomeno guztiak troposferan gertatzen direlako. Troposfera da lehenengo geruza, nolabait arnazten duguna airea, lurrazaletik hasi eta gutxi gora bera 11, 12 kilometrora iritsi arte lehenengo geruza hau troposfera da. Hor sortzen dira ekaitzak, hor mota guztetako odeiak, hor izaten ditugu borrazkak, antizikloiak, tornadoak, urakanak, guzti hori troposferan gertatzen da. Troposferatik gora, estratosfera daukagu, eta nolabait elementu meteorologiko guztiak troposferan gertatzen dira. Orduan, oso geruza mea da, baina gauza asko gertatzen dira, eta gure lana nolabait hor jorratzen dugu troposferan. Eta horregatik nolabait, iruditu zitzaigun, baislatzen zuela, nolabait guk tratatuko ditugun gaiak eta troposferan gertatuko direlako, gehienak. Aizu, oberena podcasta hartu eta aitzea, dagoeneko bortze atal uste dute hortzen eskuragarri daudenak eta gehiago etorriko dira, eta honitze, akitu baino lehen aprobetxatu nuen galdera bat egiteko, zeren iduritzen zait, ez dakitala izanen den, baino azken denbora honetan, azken urteetan, meteorologoak bihurtu zaretela alako, ez dakit nola erran, baino telebistako izar moduko batzuk edo, ez? Pertsona, pixket, errelevanteak eta ikusgarritasuna dutenak, eta, karo, nik ezagit karreran sartu zinenean olako zerbait burutan zegoen, ez? Normalki ez genuke lotuko seguraskere meteorologia eta alako ikusgarritasuna aldi berean, ez? Duen zera bat izatea. Ez, alantza barik ez neukan hori buruan. Nik batez ere fizika gustoko nuelako hasi nintzen fizika ikasten, eta gero ikusi nuen meteorologia hor zegoela, astronomia ere asko gustatzen zitzaidan, eta, jo nuen nolabait meteorologia ikastera, eta gero, lan munduan ikusten duzu hor badagoela, ez, nun lan egin iragarpenetan, eta, gero, iragarpenak ere gizarteratu behar dira, kontatu behar digu gure iragarpenak, eta gero baita ere, fenomenoak azaldu, ez, tornadoak, marea biziak, horiek adibidez, troposferan azaltzen ditugunak, enbatak eta abar, azaldu beharra dago, ez? Eta nik uste dut behintzat komunikatzeko gaitasuna daukagun bitartean ona dela meteorologok kontatu alizatea, ez? Bai iragarpenak eta baita ere fenomenoak. Egia da, komunikatzeko gaitasuna eduki behar dugula eta denek ez daukagula, ez? Baina baldin badaukagu, nolabait erreza da gero jendearen gana iristea, eta nik uste dut nola ere, azken urteetan iragarpenen fidagarritasuna asko handitu dan, eta gaur egun nahiko iragarpen onak egiten diren lehenengo 3-4 egunetarako, jendeak gehiago eskatzen dizkigula iragarpenak, eta nolabait guk daukagun informazioa garrantzitu bihurtu da azken urteetan, ez? Eta horregatik pentsatzen dut, azkenean hori ezagunak ere izaten garela horregatik nolabait daukagun informazioak interesa duelako eta baliogarritasun badaukalako, eta are gehiago abizuekin ari garenean, ez? Abizatu behar danean, edo alerta laranja jartzen ditugunean fenomeno bat edo beste etorriko dalako, eta gero babes neurriak hartu behar direnean, eta abar, nolabait nik uste dut informazio balioagarria dela eta interesgarria askotan, gure planak antolatzeko, ez, nolabait esateko. Eta aldi berean pentsatu dut ere klima bihurtu delako, akaso, inoiz historian, baino gai sozialki errelevanteagoa, ez, aldaketaren historia ungatik, zeren grazia ematen dit, AEMET, ez, agentziari ze egurra ematen diotan handitzetan sareetan, hoixen, ez, negazionismoaren korronte horretatik eta bar, eta hartzen duzu, ez dakit ze bertze zientzia agentziak izango duen, ez, izango dituen alako eztabaida sozialak, baina, aldi berean aipatzen zenuena, ez? Seinale ona, egotea hain gizarteratua, ez? Halako zientzia kontu bat. Eta gero kontuan hartu behar da, normalean negazionistak eta jende, orokorrean ez direla asko, baina zarata asko egiten dutenak direla, ez? Eta gero eki behar dela kontuan, zientzia munduan jende asko eta asko ari dela lanean, baina jende nolabait nazio artean, esaten ari naiz, hainbeste jende lanean horretan, azkenean zientzia daukagula hor oinarri bezala eta hori ez dugula ahaztu behar.
Zarata horren aitzinean, hementxen bertze proposamena, Troposfera podcasta erran bezala Euskalmetek karrikaratu berri duena, lehendabiziko bortzatalak eskuragarri, oiko sare sozialetan, iVoxen, Spotifyen eta bertzelakoetan, joan, aitu eta gozatu. Bertan aituko duzue, bertzen artean, Onintze Salazar, gidari lanetan, aurkezle lanetan, eta hementxen gaurkoan telefonoaren bertzaldean izan duguna. Onintze, mil esker handitze gaurkoan dei hartzeagatik. Mil esker zuei.